por aquí pasa medio Euskadi de Chavarría. Bueno, pues flipan, es una isla, es una aventura, tiene su cosilla. Denoko tienda kanpainak, zian invernadero bezala, lonakin eta horrela, egon danak eurrezko etxe dira, holako kanpailekoa aurkitzeko, ez dakit nun. Jende pila bat pasa hemendik. Askotan juten izenen nun baita ateatzen da temat, bani hon naiz, pareja askore hemen alkartu dira, hori ere esan inberda. Belazeak ikusi, bakea, egia esan momentuan ja harritzen zaitu. Hamar urteekin etortzen ja gehienak, normalan ez, lehenengo kontaktu hori hemen egiten dute. Nik uste garrantzitsua dela irlatxo bat, orduan da, inguru bat oso berezia horregatik bai, ez? Sartzen zara eta kanpoko mundua desagertzen da. Bai, burbuila batean egongo bagina bezala, eta aisialdi eskaintza desberdin bat. Nire nahi etorri da, baina eta kontatu egin nolakoa den. Ateratzen zara betiko etxetatik eta beste bizitzeko era bat. Jendeak horrela ikustea ez altxor bat bezala eta mantendu behar dugun gauza bat.